69. pasartea. Oro bat, ez dut burua zuloan sartuko. Aurpegiratzen badidazu eredu zaharkitu baten arabera ari naizela, zaminan edertasuna topatzea zen gure aurreko emakumeen bekatua. Amorruan onarpen bihurtzea ezinbesteko akatsa. Sentimentalismoari izkin egiteko saioak ezerezean gertatzen zaizkit bitik batean. Eta agerikoaz jarduteak ez du merezimendurik. Lotsagorritu egiten nau nire gogoetan eskatasuna. Hori nik neuk hartortzen dizut. Zenbateraino naizean hondratua hainbat txelada nahita isilduta. Hori neuk dakit. Erara ez datorrena aurreztu egin behar da. Eta kontrara, izanez txikikeria dena emendatu. Zailera etorriz gero, edo jakingoari eusen laguntzen baldin badu, horretan konforme egongo zara. Horregatik diotzut testu hau ez dela kaiz, zubi, itsasargi, etxe edo errepide bat. Zimentalerriak, porlana eta burdina nahasiz egin zaizkiona. Kristalezko ispilu bat baizik, markoa patchwork estilora egina. Zati solteak jostean dantza patchwork teknika. Ez nahastu matriuskaren kontzeptuarekin. Errusiar panpintzoak bata bestearen barruan gordetzen diren moduan. Eta sortzailea ere ezkutatu ohi dela horren bere lanaren geruzen barrena. Ni ez. Idazle askok arrastroan eutsi ohi diote beren irudiari. Irakurlearen begi depredatzailei bazka ez memateak bermatzen duen immunitateaz jakitun. Nik ez.